gaude beste urte batez, Zabiroi komiki aldizkariaren beste album bat aurkeztera etorrita, ezta? Ondoan ditudanak aurkeztu beharrik ez dut, biztaz da, baina bueno, bintzat aipatu, Dani Fano komiki egile eta Zabiroi aldizkari zuzendaria, Iñaki Olgado marrazkilaria eta Arkaitzkano idazlea eta gidoigilea. Beste album bat aurkeztera etorri garela esan dizuet, eta bueno, dagoeneko 9. da, hau aurkezten duguna, museo bilduma izenekoa, Iñaki eta Arkaitzek egindakoa. Bien artean, albumen produkzioaren herena osatzen dute. Aurretik, pizti hautsanak eta zebra efektua publikatu bai dute gurekin. Bueno, ez du edukiaz eta kalitateaz hitz egingo, horretarako 3 monstruo egin dute ero. Soilik azpimarratu nahi du momentu batez, bueno, horre handia dela ikastoretzat, ikastolen kartearentzat, duela 11 urte, Dani Fanoren ideia sorori baietza emon eta Zabiroi egitasmoa bultzatu izana. Harro gaude emaitzarekin, biztan da, eta oso horro ekimen honetan bitartez lortu dugunarekin. Goi mailako komikigintza euskararen munduari eskaintzea dugun bezala, ezta? Horrelako eragilekin guretzat erreza da hori egitea, beraz animo eta ondoan edukiko gaituzue beste behin ere, eskerrik asko benetan. Irudikatzen dut Arkaitz, Japoniako urpekari, emakumezko urpekariek perlak arrantzatzea, urazpian sartzen dian horiek. Eta gainera urpekari mokofin bat. Zer egiten du Arkaitzek? Itxasora bere burua bota, igeri, eta feminista zuzen eta eraginkorraz, perlak guretzat aurkitu. Eta hori da museo bilduma. Bidai bat, behintzat bidai bat da. Perla zoragarriz ziprizten dutako bidai bat. Eta Zabiroi nik uste izan zela apostu berezi bat, museo bilduma, eta album bezala nik uste asko irabazi du. Ia esan, museo bilduma sortzen da hemen museoak bisitatzen dituen pertsona baten historia. Museoak bisitatzen dituen pertsona bat izan daiteke espioi bat dirudi hasieran. Han eta hemen museo berezia bisitatzen dituelako. Baina behar bada espioia besterratuta dagoen norbait da. Ez dago orrialdek aurrera egin ala ikusiko da, ez da. Metamuseo bat da, niretzako museo bilduma da. Denok bildumatzen dugu zerbait, nahi eta edo nahi gabe. Bildumatzen ditugu, ez bada argazkiak, bildumatzen ditugu txamponak edo bildumatzen ditugu, nik uste gizakiaren berezko kontua dela bildumatzea, bildumaren kontua. Eta bildumaren instituzioa museoa da. Baina hemen kasu honetan, Valeria protagonistak bildumatzen ditu museoak. Horregatik metamuseoen kontu hori. Museoak bildumatzen dituen pertsona bat. Hemen agertzen diren museo guztiak ustez gure irudimenaren fruitu dira. Nahiko museo ikusiko duzue xelebreak dira. Baina, munduan barrena ibili dena badaki komiki honetan daudenak baino are museo xelebreagoak ere badaudela. Berriki Zagreben ikusi nuen harreman apurtuen museo bat bazela. Harreman apurtuen museo bat, nun jendeak usten zituen beraien harreman sentimentalak apurtu ondoren horrekin lotzen zituzten objektuak, historiak, kartak, eta horrekin osatzen dute museo bat, ez. Edo denetan behar bada ez dagoenera Orhan Pamuk idazlearen museoa, hor badu novela batean oinarritutako museoa. Lehenbizi novela bat egin zuen, Inozentziaren museoa izenekoa. Eta bertan kontatzen ziren historiak, balizko asmatutako museo hori egun batean bihurtu zen benetako museo. Badakigu azkeneko urtetan gure inguruan museoak asko galdu dira. Museoak neurri batean egiten gaitu oso gotzan. Museoak badauka ibilbide gomendatu bat, museoak badauka zeharkatu ezin den marra bat, museoak badauka ordutegi bat, museoetan ezin daukitu. Orduan museoak hotzan egiten gaitu, piztia hotzan, bihurtzen gaitu behar bada batzuetan.
Hemen badago horren inguruko, hausnarketatxo bat ere. Museo Bildumako referentziak apur bat futuristak dira tarteka, badago George Orwell, badago Aldous Huxley, badago Ray Bradbury egindako omenaldirik ere, eta, holako keinu asko topatuko ditu irakurle adiak alegia zuek. Museo Bilduma irakurtzea da museo bat bizitatzea bezala. Ez dago objektibo bat. Da, paseo bat, da, esperientzia bat. Ez daukat objektiboa. Pentsatzen du horri da interesgarria komiki hauen irakurtzea. Binetak ikusi, testuak ikusi, deskubritu, daukagu gauza txikia bineta bakoitzetan, daukat detaila asko komiki barruan. Hori da esperientzia bat da. Lehenengo irakurketa, bigarren irakurketa, hirugarren irakurketa eta laugarren irakurketa. Detail txikia daude eskutuak. Referentzia asko, retratu kuadro famosoetan, referentzia hundila daukat. Iñaki entzuna diot, arkaitzekin lan egitea, oso gidoilari exigentea dela, ze arkaitzek askotan agian bere lanbidetik iesi, bere idazle zenetik iesi, oso kontalari grafikoa da. Orduan, gidoiaren deskribapenak gauza piloz jantzita dago, eta lan asko ematen dio Iñaki Bizek gainera, detaile horiek esangoratsuak dira kontakizunean. Eta historia ulergarria egiteko ikusi behar dira eta nabarmendu behar dira. Hori marrazkia entzen nahiko erronka zaila izaten da. Eta batzuetan tortura bat da. Detaile asko egin behar dut, detaile txikitan, testu txikitan. Oso exigente. Baina hori ona da, Esaten dugu zentzu honean. Niz da ez naiz, elkarrizketak testu asko ez dezan izan, baina bai testu asko daukak gidoiak, hau da. Marrazkian zer agertu darko lukeen, Pentsatu nahiko nuke eta horrek ere museoarekin zerikusia badu. Kenduko bagenitu komikiko figura humano guztiak, hau da, personaje guztiak kenduko bagenitu. Kenduko historia kontatu bakarrik objektuekin. Nolabait, historiaren zati handi bat berdin ulertuko litzatekeela baita. Badago kontaketa bat, ez dena elkarrizketen bidezkoa, edo ez dena pertsonaien bidezkoa bezik eta agertzen diren objektu, kuadro edo gauza inanimatuei esker gertatzen.